Ekimen asko ditut, baina bereziki oso gogoan daukat orduan genuen sentsazioa, zerbait garrantzitsua egiten ari ginen sentsazio oso atsegin hori, ez? Gustat gure gaztetasunean konturatzen ginela, ez? Bueno, aurreko hilabetetan ikusi gendulako egunkaria sortzen kanpainan zenbat jendek parte hartu zuen, zenbat jendek lagundu zuen, zenbat jende buntzazun, ez? Eta gero zenbat jende zegoen zain, ez? Eta guri tokatu zitzaigun kazetaria ginelako baixa zala den makina zorretan egotia, ez? Beste zertarako ez geunden, osea, haiginan, alegin handi egin genuen ordu pila bat, baina konturatzea, ba, jendia zaizen eukala eta zerbait garrantzitsua izan ziteken horretan parte hartzen zinala, bueno, batez ere sorte handiko senditze ginen, ez? Eta batez ere sentsazio horrekin akordatzen naiz bereziki, 25 urte dira ja, eta hortan aritu ginenak eta mundu honetan jarraitu bat egoera batea bestea, 25 urte dara magu kazetaritzan, gauza batzuk egin ditugu, baina uste dut, egunkariaren sorreran parte hartzean sentitu genduen zera hori ez du dela berriro sentitu, ez? Osea, gustu ingine, baina asko bete gintuen. Nik uste dut hori oso momentu polita izan zela, rotatibara joan ginenean eta zai ginenean nola ateatzen zen egunkaria, ez? Ja, bukatu genuen lasarten oso negatuta, joan ginen ara eta pozik festa oso bat, baina jakin da hurrengo egunean berriz egitu behar genuela, ez? Gauza asko sentitu nituen, osea, izugarrizko poza, egin genulako urte askotan amestu genuen hori eta gure ustez Euskaldunok eta Euskal Herriak behar zuen hori, poza izugarria, nekeare, bai, indako lan guztiagatik, eta gero kezkare, bai, ze urrengo egunean berriz atera behar genuen, osea, ez da indezuta bukatu da, ez, osea, gauza guzti horiek nahaztuta horrelako laguntasun giro eder batean, ze dana ginen oso urduri, oso kezkatuta, oso egin genuena eta horren zei ginen, ez. Bizi prozesua beti da, gauza oso komplikatua, zail asko ikuitzen ditulako. Hasieran produkzioan edo edizio prozesu hori komplikatuagoa zen manualagoa zalako. Azkenean horriak manualagoa eta itxuagoa zen. Kazetariek idazten zuten hori euskara taldekoek zuzentzen zuten eta gero guk hartzen genuen premaketak deitzen zian gauza batetan. Ziren aloko paperra hundi batzuk bereiek idazten zutena. Eta hori, gero guk maketatu ondoren, klaro, titularrak, lerroak, sobratze ziren, falta ziren, eta hauek ba, idatzi behar zuten. Baina ja idazten zuten eta titular horiek mozten zituzten euskara taldekoek ikusi gabe. Ordu niten zen pixka bat alperrikako lan bat, ez? Edo etzan erabat eksaktoa azkenean bukatzeko. Hori guztia egiten zen gero argaziak, bueno, oso luzea da, asuntua da hori guztia orain digitalago egiten dela eta bisualagoa dela, kazetariek horrian bertan idazten dute. Egunkaria beti izan da pobrea eta orduan guk ikusten genuen besteek nola egiten zuten, gure egoerara moldatzen saiatzen ginen eta horretarako ezinbestekoa da batalde teknikoaren lana. Eta Oskar Angulo eta bere talde osoa. Horiek egin dute eta gauzatu dute gure lana, zuen lana orain, asko zeharrezago izatea. Bueno, apunte batzuk, baina asko zer gehiago ziren. Azken batean, horiek izan ziren, gero etorriko ziren estilo liburuen erna muina. Harrigarria da, egunkaria hasi baino lehenago, lanean aritu ziren batzuk hori osatzeko, eta bukatu tzat eman zuten eta banatu 1981ko martxoan, eta hori zen gure ABC-a.
kasetarientzat, itzultzaile eta zuzentzaileentzat, eta beste arlo batzuetako langileentzat ere, publizitatea biltzen aritzen zirenentzat ere, hor baziren ordurako irizpide batzuk emanak. Eta niretzako benetan 25. urte horrena dela eta begiratzen ibili naiz material zar hori eta harrigarria da nola moldatu zuten, nola finkatu zuten bidea iruditzen zait bueno, gauza batzuk gauza anekdotiko batzuk sarkitua geratu dira, baina funtsean mamila nik uste indarrean dagoela gaur egun oraindik berrian eta uste dut beste komunikabide batzuk ere bide horretate jo dutela. Ez dut utzi gabe utzi nahi Koldo Izagirre eta Josu Landa aritu zirela lan horretan beste hainbatekin batea uste dut eta oso lan ona egin zuten. Etxera etorri ziren, goizeko 4:00, eta ditu zuten betik eta guarda zibila, bazetorrela eta irekitzeko atea. Orduan, bueno, imaginatu dezakezu, pixkat zalaparta eta harridura, eta etorri ziren etxera bi guarda zibili igo ziren, kale jantzita, eta agintari judizial bat, langile judizial bat, esan ez, berriako, egunkariko Iruñeko ordezkaritzan sartzeko eta zutela, eta ni nintzen esango ardu dauna joateko beraikin. Bulegoan hasi ziren miatzen dena, banan-banan, artxibo guztiak, eta ordurako neskalagunak deitu zion Imanol Muruari, konfiantza genulako handia beraikin, eta badakagulako, eta esan zion Imanol hau gertatu da, eraman dute alberto. Eta Imanol oraindik erdilo zegoen, eta ez omen zion kasu handirik egin. Baina, pixkat esnatu zenean, 5 minutu edo, deitu zuen berriro, eta zuen deitu ziola Martxelo eta Mendiri, eta ez zuen hartzen. Deitu zion orduko zuzendari ordea zena Xabier Lekuena, eta ez zuen hartzen, da horren jasi zena harritzen, izutzen, da. Eta hor dut nik uste hor asitzela zabartzen ja besten artean. Ni bulegoan egon nintzen goizeko 4:00-8:00 arte, dena miatu zuten, 8:00 edo, dena zigilatu zuten egon bulegoa eta kanpo, ni ez nagoen, atxilotea eta zerrez. Hor duan asintzen jagiten beste toki batzuetan ere bai, beste delegazio guztiak itxita zeudela edo miatuta, Martxelo eta atxilotea eraman zutela, eta hor dut joan ginen jagiten pixka zer hartatu zen. Horatzen naiz, ordu biterdik aldera telefono dei bat jaso nuela, eta esan ez, Alberto Barandiaranen etxera guarda zibila etorri zela, eta eraman zutela ordezkaritzara miatzeko ordezkaritza. Eta behar ze gertatzen zen. Orduan telefono hartu, Martxelori deitu, telefono hartu, Iñaki Uriari deitu, Uriari deitu, Martxelori Uriari, eta esan, ordu txiki hauetan olako deiak jasotzen dituzunean da inorkartzen ez dunean, malo. Orduan berehala jantzi, autoa hartu eta Martin Ugalde Kultur Parkera etorri nintzen. Eta bueno, Martin Ugalde Parkean oso argiztapen ona dauka, txuri-txuria dauka fatxada, eta ikusi nuena izan zen txuritasuna handia, eta Guardia Zibil mordoa, berde mordoa, patrola handiak, Guardia Zibila handiak, aparkatu nuen kotxea ingurun, eta ikusi nuen Iñaki Uria eskuburdinez barrura sartzen zuten, eta esan nuen malo. Eta orduan, hartu berriz telefonoa, eta bigarren lerroko zuzendaritzak idei deitzen hasi nintzen, bai Juan Mariri, bai Piloni, bai Mikel Sorozabal gerenteari, eta denak elkartu ginen, eta alarma jotzen hasi ginen, eta erantzuna nolako erantzuna prestatu hasi ginen plangintza hori egiten. Izugarria toki guztitatik,
bueno, hasieran itxiera eta gero entzan hasierako elkartasun hori mantendu da urteetan zehar. Eta edo zein elkartaratze eta jute ginala edo jendean, inguruko jendeak, beti galdezka. Gaira teuki dugu jendearen, bai, jendearen apoioa, berotasuna, eta hori hori da oso, horrek ematen dizu lasaitasun handia. Lasaitasuna, ze badakizu jendea zukin daola, badakitela, ez zegoela inungo deliturik, jendeak sinisten dizu, orduan azkenean, bat pozik sentitzen zen. Pareta hauek itzengo balute, eta pareta hauek itziten dute. Pareta hauek gauza asko esaten dizkigute egunero. Pareta hauetan dago gure bizipena bilduta, gure umoreak, gure tarteko sarrealdiak, baina bat ipadona da jende askoren erabakia, jende askoren sendotasuna, gure lankideen gogua egunkarion bat iteko, proiektu interesgarri baten lan egiteko, denon artean proiektu hau aurrera ateratzeko, nik beti izaten dut gure programa informatikorik onena gure jendea dela, gure lankidea direla. Eta pareta hauek gure lankidez hitz egiten dute. Baina ez dute bakarrik hitz egiten barruko lankidez, baita ere kanpoan egunero berri hartzen duten bere garaian egunkaria, gero berri hartzen duen jendearen, gure irakurrearen ilusioaz. Jende askorentzat egunero euskarazko egunkaria kalean ikustea gauza polit bada, nahiz eta ja ohitu diran eta ja nobedade hori ere galdu den, logikoa den bezala, baina kanpoko jende horren, irakurleen, berria lagunen, publizitate txen eta gurekin periodiko hau posible egiten duten guztien ilusioa aipatzen dute pareta hauek ere ekartzen digute, transmititzen digute ilusio hori. Beraz, pareta hauek asko hitz egiten dute eta asko daukate sensazio, asko dauzkate horretan.